argazkia ateratzeko egin behar dugun lehen gauza, kuadroan agertu nahi ditugun elementuak aukeratzea da. Eta horretarako modurik onena argazki kameraren bizorea erabiltzea da. Bizorearen bidez ikusi ahal izango dugu, gure argazki kamerak zer nolako euskarria eskaintzen duen. Karratua ala laukiluzea. Kamera posizio horizontaletik vertikalera aldatzean, kuadroa bera ere erabat aldatzen zaigula eta bere osaera berriak eragin nabarmena duela argazkiaren adierazkortasunean ikusiko dugu. Horrela bada, paisaiak deigarriago eta era logikoagoan islatuko dira argazki horizontaletan. Zuaitzeek ordea, argazki vertikala eskatu hoi dute. Eta leihoek karratua. Ba. Dena dela, kontuan izan behar dugu, argazkia laborategian kuadratu daitekeela, beraz, kameraren kuadroaren euskarriak eliguke arazorik sortu behar argazkia egiteko orduan. kuadratze ederzaleak argazki oso orekatuak lortzeko bidean jar gaitzake. Hau osagaiak simetrikoki kokaturik dituzten argazkien kasua. Honelako argazkiak azkenerako aspergarri bihurtu oidira. dira. Hori saiesteko, monotonotasun hori hautsiko duten eta interesa pistuko duten elementuak sartzea komenida. Kuadroa erabakitzerakoan, oreka eta barietatea bilatu behar ditugu. Oreka argazkian elementu guztiak modu xumean antolatuta eta banatuta jasoz, eta barietatea, euren artean kontraste interesgarriak sortzen dituzten elementuak aukeratuz. Oroar, argazkia ateratzeko orduan, argazki kamera gure begien altueran eta atera nahi dugun elementutik nahiko aurrun jarri hoi dugu. Badira ordea beste aukera batzuk kontuan izan behar ditugunak. Esaterako, argazki kamera atera nahi ditugun elementuak baino gorago jar dezakegu. Argazkia egiteko era honi, goitiko artualdia deritzo. orain ikusten ari zareten argazkia egiteko, zerua ekirin dugu, lurzoruari eskainiz kuadroaren eremu osoa. Zaila egiten zaigu bertan diren pertsonak eta gauzak ezagutzea, baina argazkiak osaera abstraktu interesgarria erakusten du. Kameraren posizio honi, kamera zenitala deritzo. Beste aukera bat da, argazki kamera atera nahi ditugun elementuak baino beherago jartzea posizio honi betiko hartualdia deritzo. Ikusten ari garen argazkian, aukeratu dugun ikuspuntua dela eta irudia apur bat desitxuratu egin dugu, ekintza mehatxagarriagoa bilakatzeko. Argazkiak gertutik hartzen baditugu, efektu berriak lortua al izango ditugu. Esaterako, erretratu honetan, kuadroa irudi batez oso osorik betetzen denean lortzen den efektua ikus dezakegu. Seri honetako lehenengo bideoan esan dugu argia dela argazkilaritzaren lehen gaia. Argiri gabe nekez aterako dugu zerbait. Bideo honetan zera gehituko dugu argiaren kalitatearen eta norabidearen araberakoa izango da argazkian aterako ditugun elementuen itxura. Ezertan hasi aurretik, argazkian ateratzeko aukeratu ditugun objektuei argiak nola eragiten dien ikusten ikasi behar dugu. Horrela bada, laster baino lehen ohartuko gara argi gogorrak objektuei itzal beltz beltza ateratzen diela. Eguzkia, flasha eta arrunki erabiltzen ditugun bombilek argi gogorra ematen dute. Argi gogorrak nabardurak gutxitzen ditu, gune argitsuak eta itzalak lautzeraino. Beste muturrean argi bigunak daude, argi bigunak itzalen ertzak difuminatu egiten ditu. Egun odaitzuetan, eguzkiaren argia bigun-bigun iristen zaigu. Argi fluorestenteek argi biguna ematen dute. Eta argi iturria gainazal zuri baten kontra errebotatu zere, argi biguna lor daiteke. argi biguna lagungarri da gai korapilotsuen argazkiak egiterakoan. Argi gogorrak eransten dien itzal beltzek, dena nahastuko bailukete. Kalitateaz gain, argiaren norabideak ere eragin zuzena dauka argazkiaren emaitzan. Volumena ordezkatzeko esate baterako, argiaren norabideak bere biziko garrantzia dauka. Eraikin honi, argia aurrez aurre zuela atera diote argazkia. Argiak eraikin dena berdin-berdin argistatzen du. Argazkian argi asko ikus dezakezuen bezala, volumena oso traketxo ordezkatuta agertzen da. Oso zaila da plano arkitektoniko batzuk eta besteak bereiztea. ikus dezagun eraikin bera albo batetik argiztatua. Orain, aurrealdeko paretak eta alboetakoak ongi bereiziak agertzen dira, eta leioen ertzak argiago ikusten dira. Horrela, eraikinak volumena eta unditasuna irabazten ditu. Argazki bateko alderik argitsuenaren eta ilunenaren artean dagoen argitasun aldeari deritzo kontrastea. Horrela bada, kontraste handiko argazkiak gune argien eta ilunen artean alde handia izango du. Kontraste txikiko argazkiak berriz, ia ez du alderik izango biguneen artean. Itzalen eta argien arteko aldea gogorki markatuz gero, indar argazkia lortuko dugu. Alde hori oso txikia bada berriz, argazki leuna baina gatzgabea lortuko dugu. Baina desegokiak diruditen jokabide hauek gure argazkiaren mesedetan erabilditzakegu. Ikus ditzagun hiru adibide interesgarri. Leiotik sartzen den argi gogorraz baliatzeko pertsonaia leio ondo ondoan kokatuko dugu. Dekoratuaren atzealdean argiaren islak ekiditeko oial beltza ipiniko dugu. Argazki kamera kokatuko dugu pertsonaiaren begiradarekin 60°ko angelua osatzen duela pertsonaiaren bekokiaren beharko dugun esposizio denbora neurtu eta kliska egingo dugu. Horrela, pertsonaiaren soslai argiztatua aterata dramatiko tasuna undiko argazkia lortuko dugu. Leioaren aurrean mai bat kokatuko dugu. Maiaren aurrean jarleku bat eta bertan gure pertsonaia lanean. Mai gainean paper eta kuaderno zuriak leiotik sartzen den argia islatzeko. Argazki kamera kokatuko dugu eta kuadroan dugunak behar duen esposizio denbora neurtu ondoren kliska egingo dugu. Horrela, nabardura guztiak jasoko ditugu, batez ere pertsonaiaren aurpegikoak. Argazki kamera eguzkiari begira kokatzen badugu, lor daitekeen kontrasterik handiena lortuko dugu alde argitsuen eta ilunen artean. Argazkiak egiteko modu honi kontrargia deritzo. Horrela egindako argazkietan, objektuak naiz pertsonaiak zilueta hutsak baino ez dira izaten. Esposizio denbora alde argitsuena neurtuz kalkulatzen da. Gure begiak supituki moldatzen dira edozein argitara. Gure osasunerako ainona den ezaugarria, eragozpen handia da dekoratua behar bezala argistatua dagoen jakiteko orduan. Dekoratuan dauden argien intentsitateen arteko aldeak neurtzeko, begiak erdi itxita dauzkagula begiratzea komeni da. Ikus dezagun esandakoa adibide baten bidez. Pertsona bat leio aurrean kokatuko dugu, Gu gelaren atzealdean kokatuko gara. Lehen begiratuan gure lagunaren aurpegiaren eta kanpoaldeko paisaiaren argazkia egin dezakegula pentsa dezakegu. Baina begiak erdi itxita ditugula begiratzen badugu lagunaren buruaren eta baino ez genukeela lortuko ohartuko gara. argazkiak kanpoaldean egiten ditugunean, kuadrorik eta argirik onenak bilatu ondoren egin behar ditugu. Horrela, batzuetan gertadakiguke eguzkiaren argiak gure objektiboaren lentea erasotzea eta horren ondorioz barruan distirak eta islak sortzea. Batzuetan isla horiek gure gustukoak izango dira eta gure argazkiei interesa handiagoa eransten dietela irudituko zaigu. Baina nola ekidingo ditugu leku zaldatu gabe? Erantzuna oso erraza da. Bakarrik bak gaude, eguzkiaren eta objektiboaren artean zerbait jarriko dugu. Norbaitekin bagaude berriz, gure laguna kokatuko dugu eguzkiaren eta objektiboaren artean. Kontua, objektiboa itzaletan edukitzea da.